Duela 40 urte, Eusko Alderdi Jeltzaleak erabaki zuen Euskal Herritarren artean akordioak eta nolabait erantzun bateratua bilatu beharrean, erabaki zuen Madrilera begira jartzea eta Madrilekiko lehentasunezko interlokuzioa bilatzea. Eta gainera lortu zuen eta horrek bilakatu zuen instituzioetan lortutako pisu handiari esker, bilakatu zuen nolabait hemendik Euskal Herritik interlokutore nagusi edo behintzat estatuak horrela homologatu zuen. Gaur egun ikusten ari gara EAJak antzeko tentazioak badituela. Ikusten dugu alde batetik zeharka begiratzen diola Kataluniari, ea bertan zer gertatzen den eta bertako prozesu soberanistaren beldur, ea aurrera egiten duen eta batzutan iruditzen zaigu beraiek nahiago luketela gaizki gertatzea Kataluniako burujabetza prozesuak nolabait beraiek hemen aitzakia bat izateko antzeko zerbait ez egiteko. Eta gero bestalde batetik, beste begi batez Madrilera begiratzen du, edo hori iruditzen zaigu guri, eta ea Madrilgo egoera argitzen den, berriro estatuko interlokutoreak zeintzuk diren, ea hori definitzen den, eta ea berriro beraiek lehentasunezko interlokuzio hori lortzen duten eta nolabaitea estatuaren aurrean berriro jartzen diren Euskal Herriko interlokutore edo ordezkari bakar gisa, ez?